Gaur, 2012 Mugarrileko maiatzaren amaian, hemen eskartu gara berriz ere, Donostiko gure barruetan. Hilabete hauetan, herritar zumintasun olatu batek, zumintasik New Yorkera, munduko bazter asko nola zindu dituen ikusi dugu. Guztiak batera, orain goen, mundu osoko eunda bat pertsonekin batera, taldeak eta plazak baketsuki hartu ditugu. Bankete handiak dira, diren, New York, Hong Kong, edo Frankfurteko burtsetan egunero jendearen bizitzarekin espekulatuz milioiak irabazten dituztena. Ondorengo eragiketak eragin. Nazioarteko medikuntza, Europako Banku Zentrala, COE-aren laguntzarekin, aritzen dira, erantzun dira. Bakatu. Europako gobernuak denon interesak babesteko aurkezten zietan ausartuak izan direnaren justifikazio, merkatuen aginduen arabera gobernatzen dute. Krisian eragilen diren banku eta espekulatzaileak presentzia. Krisiarentzat, atzerandia arebatzen duten oker bikiriko zueltasun eta uzartzen murrizketa basatia, beste izterioen ez dagoela esanez manipulatzen dugu. Baina,